One, two, one, two, one, two, three, go! Tok, tok, ni naiz, nor naizen? Aitor, Elgetara etorri naiz gaurkoan bisibili saioa egitera, baina hemen nago erdi eskutatuta Aretxabaletako eta Eskoriatzako saioan, Zerikazeneko Aitorrek muturra sartu duelako eta hori ez delako posible. Saio hau nirea da eta punto. Adi ba, badirudi Aitor zirikatzailea begi bistatik heldu dugula, beraz, elgetarrak nireak zarete. Adi, prest jarri burua bixi-bixi, zuen herrira etorri gara eta trivial pikearekin jolasean hasteko. Bagoaz! Torri. Galderak erresak dira, 10 galdera izango dira leian gure joko honetan eta galdera horiek ez ditut nik erabakiko, zeintzuk izango diren, jolasean izango ditugunak, zuek izango duzue, galdera horiek zeintzuk izango diren, erabakitzeko orea, erresak izan daitezke, zailak izango daitezke, baina lasai. Ongi etorri gerturatu, ondo entzun, ez du aldin badakizue galderaren baten erantzuna edo, hortxe zalantzan baldin bazadete lagun bati telefonotik deitzeko aukera izango duzu, adibidez, komodinen bat erabili ahal izango duzue, zergatik basure herriaren alde dena eman behar delako. Burua portu baiet. Ai. Bueno, hementxe, zure eskuetan utziko dugu gaurkoan elgetarrak, gure trivial pik honetan, zein galdera erantzun behar izango dituzten. Erresponsabilidade handia da, Bai. Erresak edo zailak izango dira galderak, denetari dauzkagu gure eskutitzetan, Kolore horretan ez dakigu, Ez dakigu, ez da. Zuk zer nahiko zenuke elgetarrak, galdera erresak edo zailak izatea gure jolase trivial pik honetan. Danak ulertzeko. Errezak orduan, denak ulertzeko modukoak. Danak ulertzeko modukoak. 10-tik 10 asmatzeko modukoak izateko elgetakoak, ezta? Bueno, hementxe dauzkagu 3 eskutitz, zein hautatzen duzu? Moratua. Horixe, hartu dugu hemen, berehala zabalduko dugu eskutitza eta joango gara herritarrei galdezka. Ia errez edo zail jarri diezun, Gero guri, erreklamazioak, berari, guri ez. Eskerrik asko, arte agur! Aupa Elgeta! Trivial pike hasteko galdera erraxa dute elgetarrek seguru nago asmatuko dutela, baina jarraian datozen galderak ez dira hain errexak. Gure rankineko lehenengo postua lortu nahi baldin badute, izerdi hotza bota beharko dute. Bueno, hementxe egin dugu elgetan zurekin topo, gurekin trivial jolastean, jolasteko prest, ezta? Bai. Ondo. Norber herriaren gain dena eman behar da. Asmatzen baldin baduzu galdera, puntu bat irabaziko duzu, bestela galdu egingo duzu, Vale. Irabazi egingo duzula uste duzu? Ez dakit uste baiotzen. Bai, ez da, bueno. Hauxe da, gaurkoan galdera, zein herri dago gertuago Elgetatik? Elorrio edo Bergara? Eta zenbat kilometro? Elorrio eta 6. Seguru zaude? Bai. Elorrio dago gertuago Bergaratik eta 6 kilometro daude? Uste bai, eta bata 6 eta bestia 8, baina ene akordatzen zein oso da, Seguru? Bai. Bigarren aukera emango dizu pentsateko, askotan gehiegi pentsatu gabe esaten dugu eta hanka sartzen dugu. Edo kontrara, lehenengo esaten dugun hori izaten da erantzun zuzena. Ez horrekin. Horrekin giltzen zara, bale, orduan. Zein herri dago Elgetatik gertuago, Elorrio Bergara eta zenbat kilometrora? Elorrio, eta 6. Oso ondo, bortxe markatu dugu zure erantzuna, ikusiko dugu ia asmatu duzuen edo ez. Eskerrik asko agur! Bueno, hementxe galdera, gure jolasekoa. Nondik etortzen da urtero, Ferixa nagusiko herriko jai nagusietara, herri baskariko paella prestatzen duen sukaldaria. Badakizu? Ez dakit ez. Pentsatu ondo apurtxo bat. Ez da, inundik inoa ez dakit. Ez dira elgetakoak, ez da elgetatik etortzen, ez Debagoienetik, kanpotik etortzen da. Kanpotik, baina Euskal Herritik edo... Kanporago. Kanporago. Ezkerraldera edo eskumaldera. Pistatxo bat emango dizut. Bai. S letrarekin hasten da. Orduan Bizkai onduan izango da Santander edo bestela zera, zelan da hori. Cantabria. Bietako bada erantzun zuzena. Zuk esan beharko didazu zein den, Santander edo Cantabria. Zein markatuko dugu? Pentsatzen dut Cantabria dela. Seguro ondo pentsatu? Bai. Bai? Lehen esate zotzen Santander, baina oin
aspaldi izen bat urte, Kantabria. Behitu. Horixe markatuko dugu, ikusiko dugu ia ba, zuzena den, edo ez, eta Elgetarren alde puntu bat irabazuzu. Eskerrik asko, Bai, zorre. Gero arte agur! Bai. Azer nolako geografia klasea eman digun gure azkenengo lagun honek. Ez dakidana da baina, oso fin ibili den. Eman digun titularra mundiala da gero, Santander, Kantabria da gaur egun. Lehen Santander zen, Kantabria, antza, Santander ja ez da existitzen gure geografian, eta egun Kantabriak ordezkatu du. Zu, ez dakit nire eskolako liburuetan horrelako dira zegoen. Bueno, hementxe Elgetan egin dugu zurekin topo, Elgetako galderak egiten ari gara herritarrei, eta nik badaukat bat zuretzako, Hauxe da galdera, asmatuko duzula uste duzu? Agian bai. Agian bai, erresa da, Zenbat errekak zeharkatzen dutela edo zenbat erreka pasatzen direla Elgetatik esango zenuke? Bi. Seguru zaude? Ez, agian gehiago, baina bi bai behitzen. Oso ondo. Nik esango dizut, pista bat emango dizu laguntzeko, Agian erantzun zuzena da edo ez. 1 eta 5 artean dago Elgetatik pasatzen diren errekak. Orduan, berriz egingo dizu galdera eta hauxe markatuko dugu zure erantzun zuzen moduan. Zenbat errekak zeharkatzen dute Elgeta? Bi. Hortxe, markatu dugu eta berehala ikusiko dugu asmatu duzun edo ez. Eskerrik asko, ondo segi, gero arte agur! Zu, harrituta nago, aluzinatuta, ez dakit. Elgetan gauden, ero oporretan, marinador. Zuek bizta ikusita, ez dizue pentsatzen oporretako apartamentuak direla hemen Elgetan? Noizti dago Elgetan hau? Hementxe jarrita zaudete lasai askoan, seguru galdera usuek badakizuela eta Elgetarren alde puntu bat irabaziko duzuela, ezta? Bai, hementxe galdera, Erreza da, Elgetako jaiak ospatzen direnean, ferixa nagusiak, hor egoten da laguntxo bat herria zaintzen. Zein izaten da? Bai, 6 miliarrieta. Eta zergatik da bera? Te voy a decir en castellano, porque echaron sorteo la ikastola y le tocó a él. Baina izei izaten da, eta zer egiten du? Alkate zer egiten du? Nor izaten da? Izei izan da, kasu honetan ferixa nagusikoa ondo zabiltza, baina nork zaintzen du herria? Alkate txikiak. Alkate txikiak, ezta? Bai. Horixe izango da orduan galderaren erantzuna, seguru zaude? Bai, seguro. Asmatu baduzu, Elgetako herriak puntu bat irabaziko du. Eta bestela galdu egingo du puntua, Zuk uste duzu asmatu duzula? Yo creo que sí. Bai, ezta? Bai. Bueno, ikusiko dugu eta hortxe markatuko dugu ia asmatu duzun. Eskerrik asko eta ondo segi. Agur. Hementxe egin dugu zurekin topo eta seguru nago zuk Elgetaren alde puntu bat lortuko duzula, ezta? Hombre, noski baietz. Dan eman behar da norbere herriaren alde, ezta? Bai. Oso ondo. Galderatxo bat daukagu gure trivial pike honetan, herritarren artean hainbat egiten ari gara, zuretzako hauxe, Elgetako atletizaleek nola dute izena? Naiz eta herrialekoa izan. Erra egin dugu, herrialdekoari, atletizaleen. Intxortako lehoiak. Eta herreal taldekoak ez daukazu izenik? Ez. Seguru zaude, lehoiak daudela hemen Elgetan? Bai, seguru. Eta tigreak. Eta tigreak be bai? Tigreak zeintzu dira herrealekoak? Segurazki baietz. Segurazki baietz, ezta? Bueno, ikusiko dugu asmatu duzun galdera edo ez. Atzaskalak aterako. Hori. Oso ondo, segi umore horrekin eta berehala jakingo dugu. Esan duzuna moduan intxortako lehoiak diren atletizaleko taldeko kideak edo tigreak adibidez. Ez, tigreak dugu. Oso ondo. Gero arte agur. Txurrizian nun dau. Egin dugu zurekin topo, ikusten dut, eta nik uste dut, Elgetaren alde asko, Elgetaren inguruan asko jakingo duzulazuk. Bueno, zati bat, Zati bat. Dana jakitzen hilarte. Bueno, hementxe gabiltzagu herritarren artean trivial pike bat egiten, eta Elgetaren bueltan galderatxo batzuk egiten. Zeuri bat egingo dizut, asmatuko duzula uste duzu? Uste baietz. Uste duzu baietz. Ausartazu, Badakizun orden Intxuzabal? Hombre, bakit. Gure aman zera, auzokua. Orduan gertukua. Eta nor da? Intxuzabal, zure joria. Bai, eta izena eta bizena behar ditugu. Hori ez izena data. Jesus. Bai, a ver, esto Gelditzulek en blanco. En blanco, lasai. Jotarekin azten da izena, pista bat, Jacinto. Eta bizena? Zan da, Jacinto, izan da lehenko. R. Bai, Ra, ez desastre.
edo re, edo ri, Bai, edo ro. Riben Ribas. Ah, nola, orduan galdera ingo dizuten, nori deitzen zaio edo nor da Intxuzabal? Soño jole bat, goimendikua, bueno, goimendi berez da Bergara aldia da, Osea, Argi, hemen terrenua, bergara, Bai. talgeta argi. Hori da, hauzo nire ama jaio Aha. zena, eta mendik dago, 2 kilometro lau. Aha, Bai. oso ondo, oso ondo. Da, Soño jolea, hori zaten da, hori izatela, zubilan egin nuna, lehengo, zeak, Soño joleak eta onbarrezena, bizatzeko. Ah, oin Adolfo Jainaga, soinu joli algetan. Irakusten behintza bai. Baina hori bestia izan, Bertakoa. denporan soinua izan dira gaztatzen, Ah. Da hori izan, ibiltzen basarri, estoizio baki pizkat. Bai, politxa barrez, Bai, ibiltzen basarri, jatien truko egolan, eta gero horren hortian behiak, etozen bestiak. Oso ondo, eskerrik asko eta segi ondo, Eskerrik asko? Bai, gero Ondo, arte, bai, agur. Hau da, elgetarre jakin badakite elgetaren inguruan, Haze historia klasea eman digun gure herritar honek. Jakin bai, nor zen, Intxuzabal, eta horren inguruko kontuak ere bai, gainera gertukoa. Adi, Debagoiendarrak, adi bili beharko duzue, elgetan nik uste dut herriaren eta herriko kontuen inguruan asko dakitela. Mila bederatzireun da hogeita mazazpian gaude lagunok, intxortako errekreazioa, kontuz bagoa zela herritarren bila, adi, bu! Oi, bueno, gure TV alpikan jolasteko gertu zaude hemen, umoretsu bai, asko dakizuzuk elgetaren inguruan. Pizka bat bai, ez da, hemen ibiltzen zarete zuek errekreazioak egiten, historia kontuak bai, lehenaukoak, intxortakoak, ia gure galderak badakizkizun, Zori zautatu dituzu hemen elgetan asmatzeko. Errezak edo zailak izango dira? Espero que errezak izatea, ez? Hori, erreza da, ez da? Bueno, zer nahiko zenuke, elgeta inguruko galdera edo alboko herriko bateko galdera? Ui, elgetako gazpa. Ba, ez bada, ez da? Ba, hause da galdera eta erreza da, Asmatzen baldin duzu, elgetaren alde puntu bat lortuko duzu eta bestela bat galdu. Dena emango duzu, ez? Bai, responsabilitatea. Ardura bada. Zure erantzuna markatuko dugulako, ez dugu orain esango zuzena den edo ez, pantailaz bestalde etxean daudenak ere jolasteko aukera badaukatelako. Hauxe da galdera, belarria bixi jarri, Nola du izena elgetako alkateak? Ui, Ibon Unzeta Barrenetxea. Hori da abizen luzea daukana, ez? Edo bi baten dauzka, edo biak dira, edo bakarra da, edo... Bakarra. Gero bigarren uste gallego dela, oso. Orduan, seguro zaude hori dela? Bai, sartu berri daukatu etxe. Bueno, gertuan tokatu zaizu, ezta? Hori da. Hori da. Oso ondo, hauxe da zure erantzuna, markatuko dugu eta ikusiko dugu. Lasai joan, Bergara aldera joan behar elgetatik, Hori da. Ondo pasatu. Badoa, bota du erantzuna, ez dakigu asmatu duen edo ez. Hori bai, alkateak, hori baldin bada behintzat erantzun zuzena, ez dauka. Abizen erraxa, Sí. Baimendutako egoerak izan ezik, hau da, ze egoeratan pasatu daiteke hemendik, gaixori zaudenean bai ero ez, bixamona daukasunean bai ero ez, posi zaudenean bai ero ez, triste zaudenean bai ero ez, amorratuta zaudenean bai ero ez, lan asko daukasunean bai ero ez, loguria daukasunean bai ero ez, gozea daukasunean bai ero ez, baimendutako egoeretan. Norbera jakingo du zein egoera dagoen baimenduta. Venga! Kaixo, galderatxo bat egin gotzue, bale? Samurra, samurra. Bakarre galdetuko zu eta ber badakitzuen zuek Bergararrek... Txoin, samurra da. Bergararre ze ez izen dauke. Asmatuz gero, elgetan alde punto bat irabaziko zuen. Lagune galdetuko za, ber badakixen. Hemen dauta, bea. Bergararra ze ez izen dauke? Bergarrak? Berrentexuek ere. Ezuk ez dakitu zela daukien ala? Samurra daba, Emekin azten. Venga. Mokolo dira. Mokolo uste dira. Hortxe, markatuko dugu zure erantzuna, aber mokolo dan, Bergararren ez izena eta ikusiko asmatu duzuna. Asmatu duzu, elgetan alde punto bat. Eskerrik asko, Bai, hau bergatzarra.
Ba, ez dakigu, agian zuk esan burua mokolo izango ikusiko. Eskerrik asko, Gero arte, agur! Bueno, hementxe humoretsu, zuk seguru badakizula gurekin jolasteko prest zaude eta triviale pik honetan, nik argazki bat erakutsiko dizut. Hauxe da gaurkoan argazki bat, beti bezala. Herri bateko eraikineko leiho bat erakusten dugu. Zure ustez, Elgetako zein eraikinetakoa da leiho hau? Ikastolakoa da. Seguru zaude? Bai. Ez baduzu asmatu, puntu gutxiago izango du Elgetak, gure humorezko trivial pike honetan. Erresponsabilidadean da, gero kalera atera eta zango dute, honek ez du asmatu eta bergarak irabazi dugu honegatik. Ez, ikastolakoa. Ondo ondo ikusi, bai? Emetuta, bai. Ikastolakoa. Zeratik? Fatxadian koloria eta kurtinekin. Aha, oso ondo. Ez daukazu zalantzarik orduan, ez da? Horixe markatuko dugu erantzun zuzen moduan? Bai. Bueno, berehala ikusiko dugu ja erantzun asmatu duzun edo ez. Eskerrik asko eta ondo segi. Aupa Elgeta. Vale, aupa. Aupa Intxorta. Da gora. Gora Elgeta. Hombre, gora ezin, bestela lainora ja. Nik uste dut, beste Aitor zirikatzen bidali behar duguna Intxortako fronterara. Aber ikasten duen, eta horrelako Elgetan egiten duten errekreazio horietako batekin, horrela tiro simulazio baten ero, zerbait, errate zaion, tabakea danontzako. Gure trivial pike honetako azkenengo galdera falta zaigu hemen Elgetan erantzuteko, kaixo zer moduz, azkenengo galdera erantzuteko gatoz, zeuri egingo dizut. Zeitzen dozu hemen berriz? Ni berriz hemen? Hombre, lehene osa? Ni naiz egon hemen. Bai, hombre, Guk trivial pike bat egiten ari gara eta trivial pike hori amaitzeko 10 galderetako azkena falta zaigu eta zuri egitera nator, ni? Gala 10 minuto zara. Benetan? Zer izango dira? Benetan? Bai? Nere? Hau gala 10 minuto egon da? Zerre beste galdera bat? Ni ez. Zu egon zara? Bai. Zin da izan hau. Aitor, bisibili baino lehen hau heltzeko takarraran etorri Elgetan eta oin kriston hankako mina hemen. Dios. Botikara ero sartu beharko naz, aber tirita batzuk ero badaukien. Kaixo, ze moduz, hemen ator korrika eta presak atorri naz Elgetara, eta kriston hankako minakin zapatiriak ero inda, tiritan batzuk ero badukotzu? Bai. Eta galderatxo bat badauko zuretzako, badakitzu zer dan aurpegi daukona, baina gorputzik ez? Pentsa ondo, erresa da, aurpegia, zerk dauka aurpegia, baina ez dauka gorputzik. Pista bat. Borobila da. Zuk hemen badaukatzu. Bi pista, Ez dakit aberatxazaren edo ez. Aberatza? Txampona! Seguro? Txampona, batzuk danak ez, baina batzuk badaka aurpegia. Eta hori izango da aurpegia daukana eta gorputzik ez? Ez dakit. A ver, joden ditutu batzen bat, baina batzuk badake. Lehen bai, behintzat, terregia Zuzi? Bitu. Ba horixen markatuko dugu erantzun zuzen moduan, bale? Joan berra dugu eta. Hala, gero arte agur! Ikusi duzue, zakatu diot berriz ere Aitor bisibili. Zer zezuen, bere saioan enintzela zartuko? Zorrai. Txakurra ere zaunkaka. Seguru nago, Aitor zirikatzen pasatu dela hemen egin diola zerbait, eta orain uste du ni naizela Aitor zirikatzen, eta txakurra zaunkaka. Lasai. Gaiztoa dana bestea da. Zaunka egin behar diozu besteari. Ez niri, zu lasai, Zaunka beste Aitorri, niri ez. Espada. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, go!
Ba, ikusi duzue Elgeta gure errankinean zein postutan dagoen eta lasai negarrik ez, oraindik gure saioa ez da amaituko. Eta hementxe jolaserako edalontziak prest ditut eta nola ez beti bezala Elgetak eman dizkigun, Elgetako udalak kasu honetan eman dizkigun 50 euroak herritarren artean banatzeko. Hori bai, ez da erreza izango 50 euro hauek lortzea, Ezagun ditugu saioan jada, edalontziak eta baita pinponeko gure pelotak, gaurkoan pelota gabe, edalontzi bat lurrean jarri eta beste bat gainean lehenengo jartzen duenak, erresa dirudi, baina ez da erresa, jartzen duenak, ni bezalako torre bada ez ditu 50 euroak lortuko, eskuratuko ditu 50 euro Elgetako konbentzioetan gastatzeko. Beraz, bagoaz gure parte hartzaile bila. Bueno, irukote, hemen txesuekin topo egin dugu jolazteko presaudete, 50 euroa lortuko dituzu, ez da? Bai, ez da? Bai. Zuek izango zarete gure lehiakide bikainak, bata bestearen aurka, nork irabaziko du? Zu, baina gero partekatuko duzu bezari, abiontzako, hirurontzako, kasu honetan 3 lagun zaudeteta, ez da? Bai. Oso ondo, erresa da, hemen jarriko dugu, etorri nirekin, jarriko dugu, lurrean edalontzi bat, eta zuek goiti bota beharko duzue, gertu-gertutik nahi baldin baduzue, eta gainean sartu beharko duzue. 3 aukera emango dizkizuet, ia biotako nork sartzen duen lehenengo. Ados? Vale. Kontzentratu, Venga, bat, bita 3. Ui, besteari beste aukera bat emango diogu, ero hartu, zeuk. Bigarrena. Bat, bita 3. Ui, aholku bat emango dizut, jarri hola. Pare-parean gainean, gertuago, poizeso baten dago, eta ia lortzen dizu sartzea, bat eta 3. Ui, ia, zure txanda, 3 aukera emango dizkizute, ia lortzen duzuen. Hortik, baina jarri behar duzu pare-parean, bat eta 3. Ez da izango, lortu duzu, ondo, eta jolasean jarraituko aukera, bai, jarraitu. 2 eta 3 ere bai! 3 ere bai! Baizu trampak egiteko esaten besteari. Ui, bueno, oso ondo irukote hementxe, fin ibili zarete, 2 sartu dituzue gainean, lortu duzu hementxe emango dizkizuegu 50 euroa bikote zuentzako. Hortxe daukazu zuek laguna amatxo ere baizain, 3 artean partekatuko duzu, ez da? Oso ondo, eskerrik asko. Haupa Elgeta! Ui, haupa zuek! Oso ondo, eskerrik asko bikote, ondo segi. Ikusi duzue lagunok eta ni bezala jabetu bazarete, argi gelditu da Elgetarrak uste baino bixiago ibili direla gure triviale pike honetan entrenatuta eta prest egon dira gu bertara heldu garenerako. Adi, oraindik gurekin jolasean aritu ezareten gainerako herriak, agian datorren astean zure herrian izango garelako. Edo zurean, bada espada nire aholkoa da, zuek burua bixi-bili izatea, bixi-bixi edukitzea, entrenamentua egitea, eta zuen herriaren inguruan hortxe kuskuseatu, xaxatu, Goiena Eus webunean ere sartu zitezkere albiztiak ikusteko, zuen herriaren inguruan galdetuko dizuegu eta hori bai, zuei hautatutako galderak izango dira zuek hautatuko dituzuenak. Beraz, martxan jarri, burua bixi-bixi, bagoaz eta zure herrira, hurrengo astera arte!